visual thinking da komunikazio pentsatzeko sistema bat erabiltzen dituena marrazkia kombinatuta letrekin, ba, nahi dituzun ideiak komplejuak edo isladatzeko. Da pixkat, ideia komplejo horiek errestu egiten ditu ba, begiraleari. Zan nahi dut, da ideia komplexu errex egiteko modu edo sistema bat. Laguntzen duena zure burua antolatzen, laguntzen duena gauzak ulertzen, laguntzen duena sormena sormena izaten, ideia berriak eraikitzen, eta bueno, ba pixkat horren inguruan aritu gea gaur hitz egiten. Ba, behar duzu horria eta boligrafoa besterik ez. Askotan ez dakigu zer kontatu behar dugu, noi egia da, igual zeo zer kontatzeko behar dezula, baina baldin badakazu zeo zer kontatzeko boligrafo bat eta horri bat, nahikoa da visual thinking egiteko. Basaten da, visual thinkingekin bere gauza hon bat dala bi aldiz pentsatzea dela. Imaginatu, ulertu behar dezula ideia bat, zure buruan lehendabizi irudikatu behar duzu eta gero espresatu behar duzu marrazki bitartez. Bigarren pausuei marrazte horrek bermatzen du ulertu dezula benetan hasierako ideia hori. Badago kontzeptu bat erdeaz esaten dana ilusiones de falsa competencia, zuk uste dezula ulertu dezula gauza bat, baina gero marraztu behar dezunean ez badezu benetan ulertu, ezin dezu marraztu. Esaten dana, ulertu ez dana ezin dala marraztu. Orduan, visual thinkingek bermatzen du konzeptu horiek benetan barneratu egiten dituzula. Eta gainea, behin marraztuta, geratzen dira nola baiten epe luzeko memoria hortan grabatuta, eta asko zerrexago dira berreskuratzeko, edo momenturen batean ba, beste kontestu batean erabiltzeko edo ze oso ondo grabatuta geratzen dira. Ba, helburua behiek jarriko dute berez. Nik erakusten dietena da visual thinking sistemaren oinarria, baino eskatu egiten dugu eskua, marrazten ditugu irudi simpleekin, baino gero behiek zertarako erabiliko duten hori, behiek erabaki duten. Nik ikastaroaren bigarren zatia ematen dizkiet aukera asko, diseinatu daiteke ariketa fisiko bat, egin daiteke planifikatu zure bizitza, egin daiteke registratu zure gustoko informazio bat, daude aukera asko visual thinking erabiltzeko. Orduan, guk egiten duguna da esparru handi bat eman behai eta gero behaiek helburua bilatu behar dute. Bakarrik da sistema hori ikasi, irudi simpleak eta letra edo hitzak erabilita batera, ideia komplejoak adieraztea, baina gero hori nola erabiliko duten bakoitzak, ba, hori bakoitzaren berian dago. Bai, goizeko bigarren zatian, egingo dugu informazioa, behiek informazioa bilatuko dute, eta egingo dute bisualki erregistratu, eta gure artean partekatu egingo dugu